Zer den gaztiak, hemen txegan infernu beste zombien bideo batek. Baina ez ditu zombiak! Zeitean nik Slumsen jolazten. Zer deu hemen txe, multijugareko partida bat, kasu honetan Slumseko mapa, baja, extrema konfirmada, alegia niri gehien gustatzen jolaz mota, ez da? Baja konfirmada digan nintzen. Extremo, beti extremo. Ba, hemen txe, peacekeeperrekin nintzen jolazten, eta parte batzu editatu egin ditut eskarra bizateko, hemen txe, aurrenengo baja, minutu eta piku pasatzen, hortxe, horitek apunteri jagari, tiro la cabeza, perfecto. Eta hola, eta jarraipenean izango zuen, Kristo arratxazua. Hoidek ratxai, haha, eta hemen jarraitzen dugu, kasu enten tostadora atera nuen, eta hortxe. Tostadorarekin, tostadak egiten hasi nintzen egurra banatuz, plazaren erdian. Egia zen behar da, niri gehien gustatzen zaren jostea. Baja konfirmada da, eta kasu enten extrema, bere parte interesgarrenera zertan datza, bi balakin pertsona giltzea dauzkazula, eta baita ere zailagoa dela, zezuride askarrago akabatzen zaituztela, eta ez duzula ez minimaparik, eta ez duzu inungo jakiteko, inungo laguntzari jakiteko zenbat bala dituzun, edo ze arma duzun, edo ze ratxa ateratzen duzun, edo talako, ala, venga, eta hoxe, sorpresa, eta talako gauza gertatzea oso komuna da. Joko motanetan, extremo moduak, bere hortxe, nire konpaineroa akatzeko aukera ematen dugu, eta badakizue, hiru pertsona akatzen baldin dituzue, hiru konpaineroa akatzen baldin badituzue, partidatikan bidali egiten zaituztela, eta esaten dutela, echa ese cabrón de esta partida, holako zense, ez? Era ez batzen dela dame, bueno. Eta hortxe, pixena, partida aurrera joan, eta leno atera dudan, erratxetan atera dudan, paketea begira nun gelditzen, hortxe, ala, torbeste atakatzen dut, hau pai. Venga, puteia. Hortxe, gelditzen paketea, eta horren ez daiz gelitu armane gaben, igual hobeto, ez? Porque kasultan, zen, pistola de guerra, o makina de guerra, o bomba botatzen ditu nahitakoa, eta hori oso arrasitxoa da joko motanetan. Nebentxe aurretak egin dozein, pixkana, puntuak egiten, erratxak egiten, ez egize, eta partidako zatirik politian nebentxe, salto, dropshot eta, ez egiten dut atera dropshopa, Eta hoxe, pare bat aliz ere hil nintzen, egia esan da partida oso politik izan zen jolazteko bat, oso divertigarria, oso ameno egin zitzaten, eta horregatik ikarri dizuet, niri multijugadora ez da dakeia ingustatzen zaiena, baina tira. Pixkana hementxe, aurrera, peacekeeperrarekin. Egia esan da, joko motantan armak ez du asko importa. Hortxe, ia triplea eta atzetikan estunez ediate eta zulora... Ia triple, doble baja. Peacekeeperra nahiko ondo ibiltzen da, arma, kasu honetan estremo gisa, baina badakizuen armak ez du asko importa. Kadentzi asko egitzen garrantzitsua da, eta balak ere bai, ez gazatzeko. Eta partidako azkenengo momentu eta behizien ari gara, hortxe... Oye, frantzesa ipe gutxin ezin. Xildu bai, gabatxo. Hala, venga. Ia egin diotor. Pasa, uso, pasa, pa. Pena da, jo. Eta metxe, ni pentura dut txapagorria jasotzeko, gizu txapagorria jasozkero, baja denegado dela, puntu batzeko baten dizkizue, eta behiek puntua egitea ekiditzen dugu, eta hortan datza baja konfirmadak. Ez da, guk puntuak egitea, eta behiek puntuak egin ez araztea. Lako zehose, aragia puntuak ez hitzia, no? Ben txapala putu da hortxe, partida amaituko da, eta victoria eta hortxe. Aurrenengo naiz, 30, 16, izan utxa!